Txin, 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 txakolinan hotza, honesek ematen dit maitia, bihotzian poza. Asteburu honetan, Bizkaiko Txakolina Fest egongo da Portugaleten. Eta guk aperitibo moduan gaurko saioa eskainiko diogu nola ez txakolinari eta Bizkaiko Txakolina Festeri. Bai! Kaixo lagunak, eguerdion eta Maider Salduondo, ongi etorri, zer moduz? Eskerrik asko, ondo. Eskerrik asko zuri, hori bat gainatzea eskutzik etorri, ze gauza ona, ze festak Portugaleten asteburu hontan. Asteburu hontan Portugalete Bizkaiko Txakolina Fest ospatuko dugu. Ehundoko tinglaua, ezta? Zer zu organizatzailea zea, ezta? Bai, bertan ibili gara dan antolatzen asteburu hontarako eta hau 3. edizioan topera. Eta, ze txitxarek ja dantzan egongo di asteburu dator eta... ja, vamos, badeko guzor tripak saltzan. Dantzan. Bueno, zukalden zemuz moldatzea? Bueno, ez dut normalean izukaldatzen etzien, baina gaur nire honena mongo dut, Oso ondo, elkarrekin ingo deuna da, ikusiko zuen antxoa batzuk, gaurko protagonistak izango ja antxuak, reboxauta, eta nola ez, Bizkaiko Txakolina. Ados, adilaunak saio bikaina atorreta. Bueno, lagunak eta Maider garatuko izuet errezetakin nondik noa ibiliko gean, bale? Esan ditzueten bezala, txakolinakin bate, antxuak izango ja gaur protagonistak, eta hemen dakauna da antxua, txiki-txikiak, bueno, tamaino politak, garbituta, eta ingo deuna da, bakizu arrandeitik etortzen dianean gauzak, han askotan presaka garbitzen duet, beti eiskuba botatzea ondo etortzen zaie. Ingo jouna da, bixarra haueken du, hola, gura izetxokin, txukun jarri, zehatikan, gio pasako ditugu tempura batetikan, eta prejitu ingo ditugu, bale? Tempura iteko, ingo deuna da. Hemen dakau txitxirio irina, dakau legamia, arrautza, nastuko deudana, baratzuri bat txiki ingo deu, baitare berta botako deu, eta limoian azalare bai raiatuta botako jo. Ur pixka bihar badu, testura egokia hartzeko, pixka botako jo, puntxuan jartzeko, gero bertatikan antxua pasa, eta prejitu. Eta horrei lagungarri ingo dio, maionesa bat, limoiana. Nola ingo deu? Baitare jarriko deu arrautza, 2 limoian raiadura botako deu, mordo bat, baitare baten zukua, eta gero horrei gatza pixka bota, olioa eta maionesa ingo deu. Maionesa limoiana, bale? Eta hau, jungoa platerian, eta lagungarri ingo deu, entxalada bat, tomate eta brick pastakin. Brick pastak, hemen dazkau, plastikon sartuta, zeatikan segituan lehortzen juten dira, eta gero ez diain ondo gelditzen, ingo deuna da, borobiltxok moztu, eta markatu ingoitugu, eta tostatu ingoitugu. Eta ingo deuna da, berdina tomatiakin. Tomati ingo deuna da, xerreta moztu horrela, gutxi gora era sentimetro bateko lodierakin, eta ingoitugu ere bai, sartaitik pasa. Eta gero, plateraratzeko garaian, ingo deuna da, tomate bat, brick bat. Tomate bat, brick bat. Eta hola, montaiatxo bat ingo deu, eta gero, gainetikan, botako dio, hemen enkurtidu hauekin, ingo deun alinito bat. Eta eskau oliba berdiak, beltzak, antxuak, alkaparrak, eta pinasik bai tostatu ingoitugu. Honekin alino bat ingo deu, gero, entxalada horren gainetik jartzeko. Eta ingoituguna da, plateraratu entxalada bat, ondu maionesa pixkat, eta antxuak tempuran jarrita. Eta nola ez, txakoli pixatekin hartu ditugu gero, ez da, Nola ez. Bueno, hau esan da lanian jarriko gea. Hemen inbiar deuna da, nik antxuak txukun garbituko ditut, eta bestalde jun bergea tempura prestatzen. Orduan, tempura prestatzeko, betu, hemen dikan ingozuna da, baratzuri ale bat atera, eta txikin. Eta gero, emango izun nik gainuntzeko osagaiak, eta oso erresa da. Bolea botatzen jungo gea, eta dena nahastuko deu,
testura txukunan gelditu arte, bale? Niri lan erraza jarri, bale? Erreza, eta keska limagazu honea bota, eta venga, Joseba, hau bukatu. Bueno, eta aldi berian kontatu behar diguzu, Portugaleten txakolina festean ze topatuko deun, asteburu hontan. Oso, no, Portugaleten asteburu hontan topatuko dugu txakolina zelanez, baina baita gastronomia eta baita kultura. Ze ona, nola ez, Euskal Herrian gaudela, ez da? Hori da. Dana ustartu bihar dugu, ez da? Jatorri deitunen egiten dugu zan ekintza guztietan, uztartzen dugu hori da, gastronomia, kultura eta gure txakolina. Eta eukiko dugu kontzertuak, eukiko dugu baita ere gastrotxoko bat, gure gastrotxoko eukiko dugu, bertan dastaketak, uztarketak eta egingo dugu zanak, eta baita food truck zonalde bat egongo da, ze azkenean txakolina edaten badugu, jan bebai oso garrantzitsua da. Oso ondo. Eta baita ere indarra hartzeko dantzan egiteko, ez da? Orduan ikustu gotor, ingredienteak onak direzela. Onak ez, ezin hobiak. Esan dezu hirugarren edizioa dela, ez da? Asko aldatu da aurrenengotik hirugarrengoa, evoluzio bat egon da? Edo aurrenengoan antzekotasuna eukiko gonek? Bitxu gure, nik uste dut lehenengoan errezeta ona topa gendula, eta egia esan 3 urte hauetan errepikatzen joan garela, hasi zanean Portugaletenen 7. urte urrena ospatzen zan, eta antxina mazti zinguratuta egoan, ze igual oin Portugaletera basasko ez dako jatzuk, baten bat topako zu, Ja, baina ja etxez beteta, eta errepidez beteta, eta maztila falta, eta... Industrializazioarekin bagaldu ziren pilo bat, baina izatez, Bizkaiko tokietatik enkarterrin eta nahiko txo zeuden bebai, baina hemen Portugaleten pilo bat zeuden. Beti Portugaleten iten da festa hau? Izan da behintzat aurreko biletan? Bai, irurak hauek Portugaleten egin ziren, horrengatik hartu zan helburua berreskuratzeko txakolinaen historia herrian, eta horrek Portugaleten egiten duguz. Jatorri deituratik, badoguz beste batzuk, maastietan egiten duguzanak, eta Bilbon bebai, eta beste leku batzutan, baina hause Portugaleten. Bueno, eta esan dezun gauza horietatikan, ez dakit ze ordutegi dan honena, noiz jun bihar gean, zer da... Zapatuan egun guztian ibiliko garan martxan, goizetik, 12 aurrera, erraldoiak aurkeztuko dira, erraldoi berriak, eukiko doguz bebai esan bezala zapatuan 6 dastaketa ezberdin, parte hartzeko aukera. 6 ardo? Txakolina ez? 6 dastaketa. Ardoak egongo dire 70 baino gehiago dastatzeko aukera. 70? Dena txakolina bizkaikoak? Danak txakolinak, eta batzuk Bizkaiko jatorri deituraren barnean deko guzan, beste ardo batzuk. Ondo, orduan festa garantizatua dago, ez da? Noiz izangoa kontzertu, esan dezu kontzertu bat egongo, ala? Kontzertu pilo bat egongo dire. Zapatu goizean hasiko gara kontzertuekin, zapatu goiz, arratzaldean eta domekan. Xabi Aburruzaga gaz hasiko da zapatu goizeko ekintzak, gero gorban band, gero kiko dugu DJ bat bebai eguerdiko tartetxu hori girotuteko, eta bukatzeko Janus Lester etorriko da. Jope, ama, zer hona, ez da? Giro oso polita. Eta domekan bebai, egingo dugu kontzertuak bebai, egingo dire bebai txakolinan beste dastaketa batzuk, beste 3, apur bat danatarik egongo da, aukera polita. Zenbat ekoizle daude txakolinanak, Bizkaiko txakolinanak? Ointxe momentuan deko guzo, 36 upategi, eta gero txakolina ekoizten duten beste mastizain batzuk, beste 10 bat. Orduen guztira 46. Beste horiek, masti horiek, iten duena upateki horientzako lan alegia, ez da? Hori da, azkenean, eurek, euren markak ekoizten dabez, baina upategi batean egiten dabe euren txakolina. Goieratxu bat behar dut. Bai, montxe mongozu, noski baietz. Goiera da, edo sardezka, biardezuna, hementxe, bale? Oso ondo. Ondo, eta orduan bakoitza bere txakolin guztia topaltzeko aukera eukiko dugu, zenbat txakolin mota egongo dira? Esan dezu 70, baina horiek arduak. Txakolinak zehazki zenbat egongo dira? Txakolinak egongo dira 60 inguruen, bai urteko txakolinak eta bai txakolin bereziak, eta baita bai txuriak, gorriak eta baltzak eukiko duguz. Eta gero esan bezala, beste ardo mota horiek, direz, ustagoienak, azkenean ustaren bukaeran horrek direzenak gozoagoak, eta igual pospetarako. Vendimia tardia deitzen dan hori, ez da? Hori da, ustagoiena dekogu deitura.
Gero bebai eukiko guz apardunak, egiten dugu zala apardun batzuk, eta baita apartak. Direzela, igual esto zuentzun, baina badire ardo batzu, direzenak ardo laranjak, edo sulfitorik gabe egindakoak, eta tendentzia hori markatuta badagoen ez bebai gureko izlen artean, badeko gore kategoria. Ze, ona. Eta hori zenbat aldatu dan, Goen dela 30 urte, txakolina ematezun zala zerbait bisila, zerbait hola bihotzerria uste izuna, eta zenbat hobetu dian, zenbat ardo gozo iten dian, zandezuna, apardunak, lietan utzitako, leheno urteko ardu ateatzezan, eta guain emateu txakolina itzaiten deunean, batzuk pentsatu guendik urteko ardua zaigela itzaiten, baino asko zabaloa da, ematen dan aukera gaur egun, ez da? Bai, aurten jatorri deiturak 30 urte betetzen dauz, pentsa, eta ja 84. urtetik gauzak aldatu dire, ez? Baita ja antzina edo harinago egiten zanatik, are gehiago. Oin badeko guz urteko ardoak, horri bat, txuriak, gorriak edo baltzak bebai izan daitekenak, baina bebai deko guz txakolin bereziak. Hau da, hartzidura indauri esanak kupelean, edo dekienak heltze puntu bat hilabete batzuk egoten direzenak hor deposituan heltzen. Egurreti pasatakuak, esan desun bezala gero aparra sartze zaioenak, eta egia esan ore bada, eta ekiztona da gaur egungo upateik iten nahi dian lana, ez da? Egia esan marabila bada, zeatikan esaten dan bezala. Gaur egun, leheno, txakolina hemen bakarrik hartzezan, eta gaur zorionez kanpora ere bai ateatzen da, eta egia esan, bai Europan da bai mundu mailan iten dian katetan, ardo zuritan, arrakastatxuak dira gure arduak, ez da? Badira, oindala gitxitxo bebai, hilabete bate, opare bat hilabete, Bizkaiko txakoli batek bakusarietan urteko ardorik onena atera zeban bebai. Eta beste batek gorrixa, gainera, medalla de oro emonsotzien bebai. Beitu, non gaude goigoian, eta askotan emateu bestien agona izateala, ez da? Ez dakit nungo ardua, eta ez dakit nungo alemana eta argentinua. Eta gu hemen eundokua dakau. Hemen nola zoa? Hori da, pues es que bota dontzati moia purtsu bet. Birrindura ez dezu bota. Igualdu, bat jozu pixkat. Guain, erdi honen raiadura bota jozu, hola, kanpotikan pixkat. Oso ondo, nik haukenduko izuten mendikan. Haure bai, bale. Hau, txikoetena da gero hemen. Igertuten da ni ez dodala etxean zukaldatzen asko. Bai, zea, seguru tokatzen zaizula, Normalean bikotea da, zukaldean ibiltzen dana. Eta zu, harrikoa egitea? Bai, laguntza beti, bai, zelan ez. Hombre, hola, inbiarda, bate gauzat iten bau, bestia. Vale, hola, bota, pixkat, horrei sustantzia mateko, eta baina emango botako jozuna da txitxirio irina, eta baita legamia. Eta gero ikusiko dugu, oso lodi balin bada, ur pixkatekin puntxuan jarriko dugu, bale? Eta ikusi zuen txuak hemen daudela ja garbi, bixar guztik endu izkilo, eta esan duen bezala, beti errepasatzia, gomeni da, hor bak izo tripatxuak, eta bestiak, eta espinatxuak, eta dena garbi, gio nahi dunak, ingo biriki eta jan. Baina nahi dunak, oso ikane, alko ujan. Bueno, nola zoaz, hori garbitzea, ezin hobe, eta jungo geha bitarten guain maider erreportai bat ikustea adoz. Oso, no? Zehazki jungo geha kako jatetxea, Astigarragan dago, eta ikusiko zuez, Astigarragan ez daula bakarrikan zahardotegi menua. Parrilla daude, eta gauza asko ititu eta goxo-goxoak. Guazen ikustea zein diguen gaurkoan. Kaixo, hemen eguardion, hemen Iñaki naiz, Astigarragan gaude, eta hau da aurkezten dizuet kako jatetxea. Hau berez jatetxe tradizional bat da, Markesaren jauregiaren parteetakoa da, historia pixka badaka eta hori, baina ikusten den dekorazioa eta nahiko tradizionala da, eta dauzkagu kuadro batzuk bezero batek ekartzen dizkigu, txirritak ekartzen ditu, eta jartzen ditu erakustoki moduan, eta beste xarma bat ematen dio. Lan egiten dugu batez ere kartarekin. Menu bat badaukagu taldeentzako eta horrela, baina ez daukagu eguneko menurik eta horrela. Eta nahiko ondo gabiltza, astelehenetik larun batea egiten dugu lana, bai eguardiko zerbitzua eta gaueko zerbitzuak. Eta, gure bezeroak, enpresetako komertzialak, zuzendariak eta horrela, nola astegunetan lan egiten dugun batez ere, bezero mota horrei begira dago egina, ez? Eta gero ja, larun batetan, baina da familiak, umeekin eta horrela, pila bat.
Jatetxe ezagutu ondoren, oain parrillara joango gea, eta bertan arrai bat prestatuko dugu, ea nola atatzen zaigu. Gaur bisigua parrillan ingo dugu, eta hortarako bisigua dakagu, kilo 300 ingurukua, gero dakagu baratxuiak, ekindila pixka bat, eta perejil pixka batekin. Hartuko dugu arraina, eta ingo dizkiogu hemen ebaki pare bat, eta hemen beste bat, gero erresagoa delako barruko ezurra kentzea. Daramagu urte terdi horrela arraiak parrillan egurra ematen, eta egiten ditugun arrainak dira rodabailua, bisigua, itxasapoa, eta gero beti dago, edo dorada, lubinak, itxaskabrak, momentuan dagona, eta normalian guri Pasaiko portutik ekartzen dizkigu Iñaki. Lehen ez genuen bisigua lantzen, baino hasi ginen bisiguakin, eta oso ondo. Egin zen bezeroek asko eskatzen digute, ez da arrai merke bat, eta orduan, beti beldur pixka batekin ibiltzen gara, ez? Baina jendeak asko eskatzen digu. Beti gutxi batzuk ekartzen ditugu, eta ekartzen ditugunak zeituan ateatzen dira. Oain ondo, oso pozik gaina horrekin. Egia esan, ohitu gea egitea, eta orduan denbora aldetikan ez dugu kontrolatzen. Guk biztara egiten dugu, eta pixka tostatzia. Azala ondo tostatzia, eta gorritzia pixka bat, hori da komeni dena. Komeni da, brasa ez izatea oso fuertea, baino indar pixkat behar du, bestela azkenean azala ere bai erregin behar du, tostatu behar da, orduan oso fuerte ez, baino ez du izan behar oso txuletak eta egiteko brasa txikiagoarekin egondo egiten daiteke, baino arraiak behar du tueste pixka bat. Bukatzea dihua eta joango gea refritua prestatzea. Orain irikiko dugu bisigua, genduko dizkiogu iskinetako ezurtxo hauek, eta gero zabalduko dugu, erdiko ezur hori kenduko diogu, eta botako diogu refritotxo bat. Eta ondoren patata batzukin, aurkeztuko dugu. Beti lehen egiten genituen txuletak parrillan bakarra. Eta rodabailuak eta horrela labian egiten genituen. Baina, iritsi zen momentu bat, zaten genuen arraiak parrillara egin berria. Beste bisitasun bat ematen dio, beste goxotasun bat ematen dio, eta hasi ginen honekin, eta ez da parrilla mundia, baina egia esan oso pozik gaude. Hemen dakagu, prestatu dugun bisigua, hemen itxiten dizugu, Kako jatetxean, Astigarragan, zuri, Joseba, eta ikusten nahi zazten guztiei, mentxe egongo gara, zuen zai. Agur! Ai, ama, Iñaki, oidegoi bisigua indegena, ikusi ezu ez da, bisiguar ez da bakarrik orion jaten, baita ere beste leku askotan jatea, eta Astigarragan bikaina. Bezarka da hondi bat, eta jarraitu hola arrai errak ematen, eta goxatu arazten, hori bai, betiko txuletare hor daka, nahi duen antzako. Bezarka da hondi bat, eta gurian jarraituko dugu. Beitu, hemen indeuna da, bakarrikan tempurai, naztu, eta ur pixka bota berri izan dio, eta beitu, hau da testura, mundiala dago. Ikuste zuen pusketatxo batzu eskala, baina hori da batzu pusketak egeo geldituko jaur prejituta, ezin hobe, bale? Gio nahi gatza botako jau, hemen di pasa, eta prejitu. Hemen dakau maionezaiteko limoiana, eta jungo geha prestatzen entxalada, bale? Entxalada nik jungo naiz, hemen dakau brik orea, ingoitut puskatu o moztu pusketatxuak, eta prejitu goitu kurriskari gelditzeko. Eta tomatia izan deten bezalare bai, moztuko dugu xerratan, eta ingo dugu markatu. Baina kero, alinu eiteko, bihardet oidena mozten jutia, bale, Maider? Orduan, hemen txekarriko izu boltxo hau, eta jutezea, bai, olibak mozten da bertara botatzen, gero antxuak, alkaparrak, eta pinaziak nik sartaian jarriko ditut tostatzen, bale? Txiki-txikitxu moztuko guz? Bai, nahiko txiki, gero behar deuna da, tomaten gainetik bota goiara kada pare batearrak, eta, bueno, pure batezin, baina hori, batzuia jarrizun, batzuia bezala, bale? Oso ondo indezuta batzuia. Bueno, eta entzandakoa, ni pinazi martxan jarriko ditut, eta beste sartai batateako ete bai, opilak iten juteko. Oso ondo. Bueno, hor ikusten dut kartelan pitxarra ehar bat, eta bakit Portugaleteko jarrilleros, nola ditzen dio gaina? Bai, Portugaletetarra jarrilleros eta jarrillera deitzen diake, eta hori da antzina, lehen aipatu dugun mazti guzti horietatik urteten zantzako lina, pitxerro horietan zerritzaten salako, eta bertako taberna guztietan, han hori edaten zan, eta
Eta pitxarretan. Pitxer tipikoak, hangoak, orduen entzuten bautzezu norbaitian esaten jarrillero da jarrillera. Hortikan dator. Hortikan dator, bai. Oingoan pitxer hori ekarri dugu, hori musikaz, gastronomiaz eta txakolinaz beteta. Bikain. Eta gaur egun adibidez pitxarra amian behar da, txakolina festen o edalontzi normalak egongo dira? Edalontziak ez eukiko guz kopa batzuk, berriro erabili aldirezan kopa batzuk, material bata, tritan deitzen da hori materiala, plastiko antzeko bat da, baina berrerabili aldana, eta orduen horrek Portugaleteko logoagaz, eta holan ez dugu edaten ze hona, eta gaina, eta gehore gaina kristalesko alin badia, gero erori, eta puskatu, eta baitare hori triskantzak egon daizke. Arazo, azkenean la canilla pasealekuan izango da, eta orduan segurtasunagatik, eta holan, horrek, holako kopak erabiliko guz. Ze hona. Eta zenbat jende espero da? Betingoa herria ez da? Herria handie da, eta handik pasaleko gainera badekizu, pare-parean Bizkaia herria baino, gaina Portugalete hiribildua da, ez da? Bai, hori da. Kontu zibili behar gara, hemen guz haustarragea, eta batzuk ere bai, esate jo herria eta jendia, bila dala, sumaiare bai, bale. Portugalete ere bai, hiribildua. Eta han bertan hori esan bezala, Bizkaia zubia dau, beste aldean getxotik jendia etorteko bebai Portugaletera, eta aurreko edizinotan 3.000-4.000 pertsona inguru egon dire, aurten apur bat gehiago, espero, 3. urte izan ez? Seguro, ere bai, gaina giru pixka launtzen bau, eta horrako gauzak asko itego, ez da? Giro pixka launtzen, kiston zaparra balin badao, eta gaina, galerna eta ez dakize, peligrua, baina Euskal Herrian gaude, eta bakizue. Hori ezin da kontratatu. Ezin da kontratatu, zorionez, bai. Eta horrezate, gaina, Euskal Herrian guztua ez basaude denboakin bakizu zein behar dezun? Piskat itxoin. Piskat itxoin dezu eta aldatu idea. Bai. Hori danatarik behar da, mahatza bebai aurrera aterateko, eta eguzkia garrantzitsua da, euria bebai. Dudi gabe. Ingotena dau, lagunduko jot labanakin ondo mosteko, borobiltxuak, eta gero prejetu ingoitugu. Eta, Maider, hau dana, zenek elkarte bateko organizatzen du, ez da? Bai, hau Portugaleteko udalak antolatzen dau Bizkaiko txakolina jatorri deiturarekin batera. Eta jatorri deitura azkenean hori 30 urte egiten dauz aurten, ondala 30 urte. Bizkaiko txakolina orain dela 30 urte sortu zan. Bai. Izen horik elkarte bezala. Jatorri deitura bezala, onartua izan zan txakolina, asko zare aurrerago egiten zan, ekoizten zan bertan Bizkaian bebai. Baina jatorri deitura bezala, oindala 30 urte sortu zan. 30 urte, onda. Eta, orduan hau, baina elkartiak organizatu zan, bai, 700 urte pasazialako, eta honekin batea elkartu india historiak, ez da? Hori da, bai. Baina bai, gu jatorri deituran hori, 30 urte hauetan, hainbat ekoizle eta ezberdin pasadire, oin, 36 upategi hori deko guz, eta guztira 162 uste direzela masti zain, masti txikisek, normalean, hemen badakizue gure paisaia eta gure orografian konture, esteko hori da. Horrek ere balio handia deko, ez? Gutxi baino ona, ala inbiar dugu hemen, askon kontra ez da gauzerekin ikan, orduan gutxi eta ona inbiar dugu, eta zorionez hortan nahi dia, ez da? Hortan hori. Eta adibidez, elkartiak, ze gauza gehiago dituzu elkarten bitartez? Gu elkarte bezala, azken finean, lehenengo eta behin egiten duguna da, txakolinan kontrola. Gure etzetik, gu mendibilen dekogu sedea, eta bertan dastaketa gela bebai eta, ordan gu kontrola egiten dugu, bai maaztietan sortzen dan, ekoizten dan mahatzan kopurua izan beharrekoa izan bardala, eta gero txakolinak ekoizten doazen einean upategietan, juten gara horrek hartzera, eta gero botilletan ikusten dugun sigilu hori eukiteko, dastaketa bebai pasabi da, ez? Eta hori bebai gure zuen esku dago. Ez que horrik zugarrizko kontrola dago, ez da? Azkenean nola alkohola dan, eta alkoholan, beti dago, baratza guztietan da kontrolatzen da zer eta nola teatzen dan, baino ardotan guentik eta zehatzagoa da kontrola, ez da? Litro kalkulatzen dezu edana, ez da? Bai, azkenean horren inguruan esan bezala, bai, kontrola handia dago. Baita, bai kopuru eta, sobre todo, kalidadean inguruen, ez? Dudi gabe. Azkenean guretzako esan bezala, zuk ointze bertan aipatu dozu,
txikixak, baina onak, ez? Orduen hori ezin dugu galdu, eta horretan diargu. Dudi gabe. Eta zer da gehiena kontrolatu behar dezuna? Baseon, bueno, garai baten esatezan, no, igual hemen ematza gutxi eta kanpotik ekarri, o bestia, eskenien olakoik ez da usten gaur egun, ez da? Ez, pentsatu bez. Oin gitxi gora bera, dekoguneko izmen medioa, izaten da, 6.500 kilo inguru guk hektarean. Eta orduan jakiten da, bakoitzak zenbat ateatzen duen, da garbi ondo kalkulatzeko, ez da? Hori, ekoizle bakoitzak aurkezten da, usta garaian, beti aurkeztu bidabe euren kartilla, eta hortik ateratzen dan mahatza. Eta horrekin gero, upategiak aurkezten dozku, eta zenbat litro, ez? Eta hor, egiten da kontrol bat, urtean zara foro batzuk egiten dire, eta hori esan bezala... Eta kontrolen arira, hainbeste matzatea zait, hainbeste ardo batako zait, hainbeste etiketa emateizkizut, ez da? Hori da, alan da. Horrez dago... No hay ni trampa ni cartón. Da hona da, eta... Eta adibidez, Bizkaiko txakolina baldaka berezitasunik esatezuna. Bueno, Arabako txakolinetik, Ogetaiko txakolinetik, zer desberdintasunen bat? Bai. Baldao. Bakit... Aber nun sartzen gehan, Aber nun sartzen gehan. Hiru jatorri deitura egiten dugu, gauz askotan bebai lan batera, ez da? Eta azkenean hirurak gara txakolinak, eta hemen ekoizten dire, eta orduen hirurak egiten dugu gauz askotan batera lan. Baina, igual bai ezberdintasun nagusena da, edo jendiak egin esatan dauena da, Getariako eta Bizkaian arteko ezberdintasun hori. Bat txinparta eta bestiak ezain beste, ez da? Hori da, txinparta. Guk esateko, guka bostitegu, esateko, zuek Bizkaiko txakolina bezalako itezue. Txinparta gutxi bat atziolako. Bai, amaiak baten baino gehiagotan esan duzta, bai. Bai, Eta azkenean hori izango zan igual ezberdintasun handiena. Gube bai oin, Bizkaian lehen aipatuan bezala, egiten dugu txakoli bereziak, horrek eta holan dauz bebai jasota gure araudian eta orduen, pues igual hemeneko izen da gehiago, puntu horretara, ez? Elduta dauzen txakolinak, edo egurra dekienak, edo... Eta Arabakoa, esango genuen, segur biltzen da gehiago, Bizkaikoa o Gipuzkoak Getaiko esango genuen? Bai, Arabakoa Bizkaikora urbiltzen da gehiago. Bai. Ados. Landabe danak oso gozo eta edozein momentutarako, bata edo bestia, egun eta urtea luzea dire. Eta bakoitza bere ikutuakin, da bakoitza zorionez ebai hori, ez da? Danak berdina izango bazia, ez genuen eukiko... Horrek aberatzak ikiten den dozku, así que... Dudi gabe. Bueno, nola zoaz? A ver, hola... Segi txikitzen, danetik bai. Danak? Bai, pixka gehiago, jun. Pixka gehiago, bakauta, kio, erabaliko dugu, kio. Bai. Jo, hemen, bakizue, hauek esaten du beti kamarak, segutxin dezue, ringe jo, bota beste bat. Ez daitela protesta gorduan, dana ingogu. Ez. Eta hemen, huelta eta huelta, nik usten den montaiatxo batiteko horrekin nahiko dazkatela, eta beningo berdina tomatiakin bai. Mostu, eta markatu, eta prestatuta utzi. Eta Bizkaiko txakolina. Zenbat botila koizten dira, Bizkaian? Bizkaiko txakolinan izenian, alegia. Pasadan urtean, justo usta apur bat laburra hau izan zen, hau da, eta 3. urteko usta apur bat laburra hau izan da, eta 2 milioi kilo inguru jaso dire, horrekin 1,5 milioi litro inguru, bota, ia 2 milioi bai. Kiloko botella bat atzeatzea gutxi gora bera, hori da, bai, hori izaten da gitxi gora bera. Kilo batetik litro bat, baina gero, bai, azalak endu, bestiak endu, eta botilla dela 75 izaten da, eta bai, eta pasan urtean, azkenan dragonkan baten moduan izan zen klima bai, ez da? Bai. Eta horrek... Oso ona hasieran, da gero esain ona, lehorregi. Bai. Hori, danatarik eukigen duen, eta horrek, bai kantitatean inguruan, apur bat murriztu zeban. Aurrek urtean, egitzi gora bera, 20 bat gehiago eukigen duen. Eta adibidez, zu kontrolatzea aldezue, Ogetaiko txakolina Arabako Bizkaikoa, ze kantidade desberdintasun dauden? Bai, Getarian igual parratan eta jarrita dagoenez, kantidade handiagoa izaten da. Araban gure antzera, gehiena espaldera moduen dau jarrita, baina Getarian normalean apurtzu bat gehiago izaten da. Hektaria inguruan gitxi gehiago dekiez, baina bai kantidade inguruan izaten da lapur bat gehiago. Hori, zuen jakiteko, azenian parran da
Getaian guk beti ikusi dugun bezala, ez da? Gainian dana, oza, telatu bat iten dala, oso azpitikan zoaz, eta dana itzalia, baina hor dana eskuz jaso behar da, eta dana eskulan hain behar da. Eta aldiz bestebek hilaran daudenak, ez da? Hilaran daude, hilaran jarrita, eta orduan, hor, makina pasatzen da, eta kaxakin, eta beste modu batea da. Ez da, beste kantidade ateatzen, baina kalitatea bai. Igual bezein ona, edo batzuk esategu egobia. Hoi, segun zindakan etxian, esategu beste, xixlikanen geratuko gea. Danak onak, ondo zaitzen badia eta ondo iten bada, azkenian garrantzitsua, matza ona atea, eta ondo goxatu, eta produktu ona atea. Dudik gabe. Nun daude upategi gehiago edo matza gehiago? Kostan bertan edo barrukaldian? Bitxu Bizkaian, 6 eskualde ezberdinetan banatzen doguz upategiak, eta kostaldetik hurbil dauen Urdaibain edo Uribe, zonalde horietan, gehiago daude barrualdean baina adibidez oso tipikoa izan da, Enkarterri inguruko zonalde hori, txakolina egiteko, eta bertan ondino, beste 3 upategi mantentzen dira, hor gero bebai Durangalde inguru horietan bebai bada, así que gitzi gora bera parekatuta, baina esan honeka gehiago, pixka gehiago kostan igual. Kostan igual, bai. Bai, beti izan du kresalak ondo iten diolare bai, ez da, matzai da, azkenian, ez dakit, zeatik izan da, baina getai alden esateko kresalak onduan daudena, beti ez dakit. Igual udako brixa horrek eta ondo iten dio, eta gazi puntu horrek bai, baina. Gero orografian aldera eta bebai, depende zelan sartzen dan itxasotikan edo beste alde batetik haizea eta hori bebai ailegatu iten da, ez azkenan txakolina ardo atlantiko bat da. Eta hori sumatzen da kostaldean gehiago, baina barrualdean ondino bebai sumatzen da, Dudik gabe. Bueno, hemen txegea, tomatiak markatu ditugu, brika markatu deu, alinitu egiten aigea, eta ingo deuna da beste reporte bat ikustea jun. Ados? Zehazki jungo gea, Gros marketea, eta bertan ingo deu, beste zerbait dastatu goxo-goxua. Oazen bertara. Aupa Joseba, Mikel Garmendia naiz, eta ongi etorriak Groseko marketo kindegira. Marketo kindegiak badarama urte asko hemen Groseko auzo honetan, ez? Eta kindegiak igual 50 urteko historia edo gehiago du, familiak igual badarama hemen 70 bat urte, baino Grospan bezala edo enpresa bezala formatua 1980ean da. Izatez, okina gara, ez? Bertan ogia egiten dugu gehien bat, baina gozoak ere egiten digutu. Eta batez ere, erabiltzen dugun produktua, bertakoa edo gutxienez sostenibilitate baten barruan, bertakoa izan dadin saiatzen gara. Dozena bat edo hogei ogi desberdin baditugu. Euskal ogia badugu, Euskal ogi hori amaorearekin egindako ogia da, eta Arabako alearekin egindako ogia. Gure izatea ere gozogintza bada, ez? Eta gozogintzaren barruan baditugu moskobitak, erroskilak, te-pastak. Orain, gure gozogilearen eskutik ikusiko dezuen nola egiten ditugun moskobitak hemen. Ni Juan Ignacio naiz, marketeko gozogilea. Eta gaur moskobita batzuk egingo ditugu. Prozesua hasteko, nahastu behar ditugu osai guztiak kazo baten, almendra, laranja pasta, esnea, gurina eta azukrea irinakin. Moskobitak azken finean dira pasta antzeko bat, jatorriz Oviedotik datoz, gozotegi bat oso ospetsua omen da moskobitekin. Eta, guk hartu diogu errezeta gutxi gora bera, beraiek eukiko dituzte bere truko batzuk edo. Baina, usten nahiko ondo ateratzen zaigu eta jendeari asko gustatzen zaio. Irakiten jarriko dugu eta irakiten dagoenean masa mailan gainean botako dugu. Moskobiten historioa dirudienez Gerra Zibilean umeak Errusiara eraman zituzten eta bueltatzerakoan ume batek matriuska bat ekarri omen zuen eta matriuskaren barruan errezeta bat zegoen. Errezeta hoi moskobitak ziren. Urrungo pausoa
masa oztutzen danean, mangarekin txapa batzuetan botako dugu, eta gero kuilara batekin likorea banatuko dugu pasta bakoitzean, zabaldu, labera sartu, 10 minutu gutxi gora bera, gehien gusten zaiona jendeari dira gure pastak, pinonek eta moskobitak. Moskobitak labetik atera dira, oztu ditugu, eta orain banan-bana hartuko ditugu, txokolatean bainatu, eta listo. Bueno, Joseba, hemen daude gure moskobitak, espero dugu gustatzea, eta nahi baden badituzue, hemen gaude, Grosen, marketokin egian. Aio. Ai, ama, azteko eta behin, gora okin eta pastelero guztiak eta eundoko moskobitak, ze gauza goxua egin dituen, Groseko baleku mitiko horretan, eta egia esan, zerrekin maridatuko gendun hori, gozo hori induna? Ni aparduntxu bategaz, aparduntxu batekin, ez da? Oarro vendimia tardia horietako gozo batekin, ezin jo, be. Bueno, hasiko geha honekin, betiko txakolinakin, da geho postrian bila Grosea jungo geha. Bezarka da hondi bat lagunak, jarraitu horrela goxatzen, eta goxatu arazten. Gurean jarraitu behar dugu. Hemen behar deuna da, beitu. Jarriko dugu sartaia zutan, eta ingo deuna da, olioa bota, inbiar ditugu nola tempuran dauden ondoratu inbiar dira, bale? Ondo pregitzeko. Orduan, botako dugu desente, gero soberan dauna, iragatziko dugu, eta berrera beliko dugu. Bale, hemen jarriko dugu, olioa prest. Piztu ingo dugu, eta hau, berotzen dakau. Bale, alde batetikan. Gero, inbiar deuna da, nik hemen ikusi zue, dazkatela pinazik, hemen maiderre txikitutako antxua eta oliba eta alkaparrei botako jau, eta hori alinu ingo dugu, geho entxaladan gainen botatzeko hemene, tomate markatuta dakau, eta ogitxua krurruskari. Eta zukin behar dezuna da, maionesa limoiduna, bale? Ingo zuna da, 2 limoian, azala bota, berrindura, bale? Eta baten zukua. Bale, lehen da bizi azala bilaiken du, eta gero bat birrindu, eta txikitu, banatu, eta zukua bota. Eta gero ingo deuna da, gatza bota, eta olioa, eta maionesa prestatuko dugu, bale? Venga, hau alde batetik, eta ni esan bezala, jarriko ditut antxua bertan, gatza puntua jarriko jau, eta berta botatugu, ja, goxatzen joteko. Eta esan du zerrekin ustartuko genduen gozo gintza hoi, hemen, esan dut txakoli normalakin, baina gaur egun hainbeste gorri ja bestia zerrekarriko gendun honean maigaina hau dena ustartzeko. Bitxu, bani, bai urteko txakolintxu zuri bate gazolan azkenean asidade puntutxo horrek emoten dozkun freskotasuna, ez da, horrekin ustartuko neuen, baina baita enabilpentzetan txakolin gorri bategaz egongo zala ikaragarri. Azkenean asidade puntu horrek freskotasuna emoten dozku, baina gero tomatia eta honekin kurtiak eta txakolin gorriagaz, uste dut joango zala primeran. Oso, egia esan bai. Badeko guz aukera, pillo bat aukeratzeko. Zenbat mota daude guantxo, osea... Bitxu dekogu, urteko txakolina txuria gorria eta baltza izan aldala, berezia bai izan aldala txuria gorria eta baltza, gehien bat, txuria dire, gehien bat, igual euneko 80 edo 85 inguruan txuria dire. Eta gero, hori apardune, ustagoiena edo bendimiaztardiaz horrek, eta apartak, horrek ez direzenak txakolinak, baina badauz jatorri deituran barnean jasota, baina ezinak ez txakolinak deitu. Eta azkenian gehore bai, zenbat arte erabili alda, bakigu ondarribi zuri erabili behar dela, ondarribi beltze bai, baina gero jendia zarteu txardone pixkat, ez dakiz, zeikutu, zenbat portzentaje arte latzen duen Bizkaian erabiltzen beste... Ez dakit Bizkaia, no? 3 denominazioetan berdina da? Irutan da, baina... Euneko 80 zenbat arte iritsi behar da? Euneko 85 arte erabili aldozu. Eta baita eko ondarra bizuri zerratia, ondarra bizurian osantzekoa dana, baina morda apur bat txikitsuagoa eta kompaktuagoa da, hori da. Eta gero, hori, deko guzardone, mune matza, esaten geniona lehen, baserrien lurrak banatzeko erabiltzen zana, badeko gu izkiratea tipia eta izkiratea handia, eta Riesling, bai, oso ezaguna da. Alemana, no? Da hori. Eta, bai, badauz horrek ere jasota.
Eta baina badire asko, hondarra bizuriagaz bakarrik iten direzenak. Bai, guri adibidez hola da, monovarietal deitzen dana, bakarrikan varietate batekin. Bai, hala da. Baina bai betire bai, varietate desberdin sartzea bere ikutuak emateitu, ez da? Bai, azkenean, ardo ezberdinak sortzeko, badeko balio hori, ez da? Eta barrizlinak adibidez normalean emoten dutzo igual puntu gozo bat, ez Bai, da? guri hain asidua da, ez da, eta harrek emateu gozotasun puntu hori, ez da? Hori da, bai. Baina asidade hori ondo kontrolatuta, esan bezala, Oso ona da, ez oso da? ona Bai, da. beti emateua, bizila da, asidua da, bihotzerrientzeko, baina horrek ere bai gero ardua lusatu araziteu, ez da? Ez da lehengo asidade hori, ni gogoratzen doan dire lehenengo txakolinak, igual leuleak puntan, ez? Esaten zeurien, hori, 8.000 metroko honek mendiak igoteko ere, puntza emoten zotzula. Bai. Baina gaur egun gure ardoak oso orekatuak dira, eta asidade horrek sentiarazten dozku gure hau barnean freskotasun puntu hori, ahoa garbitzeko bebai balio daurie, eta gero, heltzen dugu zantzakolin hoietan, emoten dozku aukera, ardauak gorputza izateko eta aguantateko denbora luzeagoan. Hori erra da, zeatikan gaur egun, bai, leheno esatezan bezala, beti urteko ardua ematezun zala txakolina, eta gaur egun esan deun bezala, badaude txakolinak 2016koa, 2015koa, 2018koa, que leheno, etzan, ez dakit dana atezuelako, baino, etzalako sobratzen, baino, etzan pentsatzen nola, ardo bat eukitzia 4, 5, 6 urteko ardo bat, ez txakolin bat, alegia, ez da? Askotan kostaten da, bai, ez pentsa, ekoizlei batzutan kostaten jake gordetzea, badinosunagati, ez da bain beste, hemen... Atea inbiarda, saldu inbiarda da ona, eta venga. Beti hori presiñoa atzetik egonda eta kostaten da, baina geroz eta goiago badago hori tendentzia ardoa gordetzeko. Bai. Bueno, zi itxura, dakaen, inditugun antxoi hauek, Ai, ama, agarra indegu gaurkoan ebai. Bereziak. Zer muz dijoa maionesa hoi? Ondo, badoa. Pepita eta guzti? Bai, pepita eta guzti hori da. Birrintzen bazu jango deu, hor proteina emango igu dela zai, Ondo, atea soberan daudenak. Hauei, vuelta. Eta esan dizuete, hemen olio mordoa bota det, baina olio hau ez bota. Baina, arrautza pregitzeko ere, igual ez erabili. Jakin inbiar deu, nik etxian beti daka behintzat, olio bat berrerabiltzeko arraiana, eta beste bat gainontzekoana. Berezin behar dira, zeatikan egila esan, arraia pregituan lekuan gero arrautza pregitu egitea, ez da egokilena izaten. Bueno, listo dakau hau, arraiak listo dazkau. Esan, bota arrautza eta eman eurra. Gatzare bai bota aldiozu. Ez dotzatu eta. Ez, bueno, hemen dakazu kalabaza honen barruan, bale? Bale, klaro. Hor dakazu. Izkutatuta, egoan? Izkutatuta, zeon. Bueno, Maider, eta zu elkartian, zertaz arduratzen zea zehazki? Ze eginkizun dazkazu? Bueno, nina sustapen arloko arduraduna, eta lagunek izaten doztie jai batzordekuan, zela, ez? Ez ez dire bakarri jaiek, azkenean bestelako lanak egiten dugu. Ekitaldiak bai, hau Portugaleteko jaialdian modukoak, eta hori, mahasti artean egiten dugu bat mahastietan kontzertuak, eta ustartzeak eta egiten dugu zanak, eta bestelako txakomik bebai dekogu beste bat, komiki eta txakolina ustartzen dugun bat bebai, hori normalean apirilean egiten dugu. Eta beste alde batetik laguntzea eta jendeari ezagutaraztea deko guzan txakolimotak eta gure koizleak, ez? Zer da gehienetan despistatzegean, o gehienetan esatezu, hori ez genuen ezagutzen, zer da ezagutaraztea eraman behar deun produktua? Oin adibidez, txakolin bereziak. Jendea badago ituta, igual tabernan eskatzen dozun bebai urteko txakolin hori, ez? Freskoa eta horren hori eskatzera, eta txakolin bereziak ez da esaten. Eta orduen deko guzan daztaketetan eta frogatzen dituztenean, alusin asko gustatzen dira, no? Olioa botakotzat? Bai, bota, bakizu zenbat, a ber. Ez, hori. Venga, honeaino balin bado, bota honeaino olioa. Venga. Gatza bota aldezu? Bai, bota. Vale. Gehiago, bale, nahiko. Eta guen, azpin sartu eta ez moitu gehiagi, bestela bakizu, mostu eta batzutan. Vale, hau listo. Itxala da honek egarra, on bihardu. Xaizia, izkutatzen, mosten bada? Vale. Hau ere listo, hau ere bai. Venga, bagoaz eta. Venga, hau esek hemen. Hauek hemen jarriko ditugu horrela,
Eta, bueno, jendi animatzeko Portugaletea, zesan berdio, noa iritsi, kotxez, transporte publikoa erabiltzen badugu, hobeto, ez da? Bai, beti hori, transporte publikoan badau metro, eta hori, Bizkaiko zubian beba gurutzatu aldabe getzotik, ustarketetan apuntatzeko Bizkaiko txakolina.eus webgunean ondino sarreraren bat geratzen da, ustarketa ezberdinetarako, eta bestea jaialdia, kontzertuak eta doan direz, así que etorri bertan egongo gara zain, Goxatu, eta betikua, ondo pasa eta ez pasa, Txakolina asko berotzeuta, Probatzea jun, Ez igeritea txakolinan, Neurri zedatea oso garrantzitsua beti. Hori da, dudik gabe. Bueno, hemen botako jo gau gainetikan, bildure gabe. Holaxe, bat, bestia hemen, eta maionesa hoi listo dakau, ez da? Bai. Venga, ba, karri nazu, goiara da jarriko dugu hemen. A ver. Listo? Negarra itxurakan honen, limoi kutu badaka, ezin hobia. Hau jarriko dugu hemen, eta biletan pixkak jo. Bat hemen, eta bestia hemen. Eta jarri berdi dutena da perexil pixkatorrei. Asuntua bukatzeko. Aber, harrapatzeten hemen dikan baten batona. Seguru baiet. Zer? Dana jasotzen, presak ez da festara juteko, ez da? Ez baina, normalean beste aldean ibiltzen nazenez, hor batzen, ez nazitzen zukaldatzen, bani horretan. Oso ondo. Bueno, launak, hemen txiak gau. Eundoko antxuak, errebosauta, entxalada tomatiana, eta asteburuan Portugalareteko bilan, jun, da ondo pasa, eta jan, Bestela gaizki pasako zuen. Agur.